Hemen daudana. Zerako esan duzu? Vietnameko zu baten tripa bateko sustantzia, eta kamikabarron sartu da, ez da gaia. Zelako izan dagoa. Saldo están avisados a oportunidad eta 10 segundu gutxi gotzela arnasteko. Eta zure viajerik onak, bizitzako viajerik onak. Eta noiz pentsatzen da sortzia da? Kolorioen maksimum harrapeteko honen etxean. Gaur gai animat. Ondo Bizitzako viajerik onak.